Que Mateo has ganado corazón. ¿Vosotros tampoco vais a durar 4 minutos o sí? Digo, porque esto era entre 2 y 4 minutos, ¿eh? Y algunos se le... Muy bien. Ay, entiendo. Papi, iru, lau. Arrasanina eta beste bila. Erotzeko mundu bat erakita, zitarak nonai, zigortuta irarazia. Bezaiez kontrola eta energiarena, benak izua erakita, gero Europako aitaien, como decía. Zaindu maite duzun hori, bilakatu berri gure leloa. Agi kritiko eta garbi, ezan zanozeki, nahiko da bentzat. Izunez berdinak, hildakoen jatorrian ala. Zaindu maite duzun hori, bilakatu berri gure leloa. Armagitzak nerviak elobiak, naikeriak ekonomiko batetan, erraroera orokortua, lagutan gora. Arrazakeria, berpiztea, gorrotoak eta sufrimendua, zaitez jaria honela, gobernuetzat. Zaindu maite duzun hori, bilakatu berri gure leloa. Adi kritiko eta garbi, ezan zanozeki nahiko da bentzat. Izunez berdinak, hildakoen jatorrian ala. Zaindu maite duzun hori, bilakatu berri gure leloa. Euskal Herriko ezin begira, hemen badago polizia, eta holako gure proposamena, gora bizitza. Herrien arteko elkartasuna, gizartean non mobilizazio bat, herri borrokat berreskuratzea, eta ezkoa. Zaindu maite duzun hori, bilakatu berri gure leloa. Adi kritiko eta garbi, ezan zanozeki, nahiko da bentzat. Izunez berdinak, hildakoen jatorrian ala. Zaindu maite duzun hori, bilakatu berri gure leloa. Zaindu maite duzun hori, bilakatu berri gure leloa. Adi kritiko eta garbi, ezan zanozeki nahiko da bentzat. Izunez berdinak, hildakoen